Gaur elkartu gara Arabako, Gipuzkoako eta Bizkaiko hautagaiak, alkategaiak eta Foru Aldundiko hautagaiak ere bai, eta egin du baia kanpaina aurreko azken bilera izango dena, azken ukituak ere emateko gure proposamenei eta bueno, azken sentsazioak ere jasotzeko. Sentsazioa argia da, ba ilusio handiz ikusten dugu aurrean dugun erronka. Gainera baldintza oso honetan aurkitzen garelako aurrera egiteko. Erronka hau edo erronka honek harrapatzen gaitu etzeko lanak eginda, hainbat hilabete etan ere egon gara gure proposamena jende artearekin partekatzen eta ikusten dugu ere bai aurrean izango dugun kanpaina oso aukera ona izango dela ba, jarraitzeko jendearekin partekatzen. Gu prest gaude gobernatzeko, prest gaude lideratzeko eta hori guztia ere islatuko dugu ba, kanpaina honetan zehar. Argi dugu ba, baditugula ere bai proposamen desberdinak, bata eta besteak, baina helburu amankomun bat. Eta bada, jende guztiaren bizitza hobetzea eta ez ustea inor atzean. Horretarako, hainbat proposamenak izango dugu arlo ekonomiko eta sozialean, hori baimenduko duena. Eta gure ardatza edo izango da ikusten duguna posiblea dena Europako hainbat herrialdetan ona ere ekartzea, herri aurreratua, lortzea guztion artean. Baldintzak badaude, bai jendartearenak, bai baldintza materialak horretarako behar den gauza bakarra da apostu politiko egitea. Eta apostu politiko hori EH Bilduk ziurtatzen du. Horretarako ere bai aukeratu gaituzte hautagaiak, hori posible ingo ditugun hautagaiak hori egitea, eta erronka hori partekatuko dugun guztiekin, eta badakigu gauza bat posiblea dela, eta gu egitera goazela.